Bizkaiko Foru Aldundiaren ustez, metropoliaren hegoaldeko saihesbidea AP8 errepideak bete egin ditu bere lehen urtean eraiki zenean ezarri zitzaizkion helburuak. A8 autobidearen alternatiba izatea eremu metropoliarrean, eremu horretako errepideen funtzionaltasuna hobetzea, ibilgailuen pilaketak eta istripuak nabarmen murriztea, eta ekiditea ibilgailu astunak eta gai arriskutsuak eramaten dituztenak, Sabino Arana, Basurto, Errekalde, Zorrotza, Lezeaga eta Bentazarratik igarotzea. Itziar Garamendi, Herrilan eta Garraio Foru Diputatuak gorazi du, premia handikoa zela A8 autobidearen bide alternatibo bat eraikitza Bilbo inguruan. Eskakizun sozial horrek eskatu zuen ahalegin tekniko eta ekonomikoa handia erabat justifikatuta dago. Metropoliaren hegoaldeko saihesbidea errepideak ibilbide luzeko trafikoa hartzen ditu. Hau da, arinen eta seguruen Bizkaian sartu edo irtetea nahi dutenek erabiltzen dute. Eta ondorioz, AP8 ibilbide laburreko trafikoak garatzen du. Hau da, eremu metropoliaren barrukoak. Azkenik, Herrilan eta Garraioen Diputatuak azpimarratu du, errepidea martxan jartzak nabarmen hobetu duela A8ko zirkulazio ezkerraldeko lotunetik Larraskituraino.